Beti bozez, beti alai, tralai. Un día lagunekin afaltzera, gaur San Sebastián bezperan, eta bueno, orain hemen gaude itxoiten, izade ikusteko, eta bueno, ba, ikusten da plaza betetzen ari dela. Bain, ba, ordu eta mar minutu dola falta ja, da gu ja hemen gare, ja Donostiko ohiturak errespetatzen. Hemengo barrilla ezin dugu ekarri, da orduan madera pixkat ekarri dugu. Palillo bat da, geho ja, pues gorrua da, hemen Donostiko ambientia, lehenengo filatik anbizitzeko. Hemen ja lau urte egon gara ikasten, da orain arte azterketetan egon garan ez, ba, fetxa honetan, ba, eskara etorri danborra dara inoiz, baina urtean ez dakulez azterketarik ba, esan du, ba, bueno, ikusi ingu, zer dauen hor. Berezitze bada, ez da, San Sebastián egune dalako, eta bueno, egune zuen ongara letri repasaten danborra dane, letri repasaten, Jose Mari, Sar, eta gazte egun osue, ba, bueno, ba, hori bizitzeko eta apurtxe bete ulie puntez ipintzeko, ipintzeko ba, haun ator gara bizitzen momentu. Eh. Bueno, ganea, txapel berez izedako bat buruen, apurtxe eta ambientien zartxiko edo, berotuten azteko. Hau da, kainoietan. Eta kainoietan da, Donostiako gastronomi sozialerik zaharrena. Gauza, hemen afaldu, eta gero, amaiket zerbitatik edo amaiket eta laurdenetatik aurrera, ba, denak ikartzen geha hor, horra kanpoan, argazki bat ez atzeratzen dugu, eta, ba, gero, amabitatik, iruta edo iruta erditara, aldezarretik zuten geha, danborra joiaz, kale, gauza da, danborra joaz. Bueno, nik uste Donostiarra guztiontzako bezala berezia, ez? Agian guretzako naiz, netzako normala. Agian guretzako tabernarentzako ba pixkat igual amorrua aterez izana danborra da, baina bueno, simaz beste disfrutatzen dugu ere jendearekin lanean eta bueno, beste egun bat gehiago bezala eta bueno, ez dakit aina ateratzen da danborra da edo ez. Ez ni beti lanean eta gainera Donostiarra ez naizenez, ba, zai gustatzen ere danborra da gehiegi. Oso posa hundia. Oso posa hundia, zati, en el hogar de jubilaos de Jatorra, nik urte asko da markizkit, nik baino gehiore, bai, bastante. Baino, nahi esan ziaten nian, honea te behar nula, esan ziaten esemiak ama, baino ze kategori dakazuzuk hor jartzeko, eta bai, ba, buena. Eta orduan, pues, oso posi gelditu nintzen. Zatik, bainen naiz etortzen, beti telebistan ikusten dut, baino gaur honea eta esan goi, pues, oso polita izango dela eta oso kontentu, Nerbillo pizkate bai, baino, bueno, urduri, baino, lasai bestela. Oso posi. Ez domina hartzerakoan, ba, egon naiz momentu bat pixkatola kilikolo emozionatua, baina gero, bueno, kontrolatu dut, eta, bueno, pixka txarleta oso pozik edatu naiz. Eta, bueno, horrela, jotzen, ez de jotzen, normalki, bueno, igual datorren urtean, norbaitek esan dit, datorren urtean nahi duzu nirekin, ba, bueno, ba, igual bai, baina normalki nire trompetarekin eta nire bokilarekin konpontzen naiz. Netzako ohore handia izan da, eta ni uste dut, bueno, ez da izango aurrenekoa naiz, baina ez da izango azkenekoa. Uste dut, izango dira emakume gehiago eta normalizatuko da situazioa, eta hoy ekarriko du beste situazioa normala izatea. Gizonak ere nahi baldin badute bakarrik egon eta emakumeak ere, baina gero sozietate batean dena normalizatua izatea ja.